Note egon da urtiek grabetan markak baina harina hau bai, nire birak eta nire sortze prozesuek munduen zier. Egon gara denpora bat Berlinen, denpora bat Mexikon, denpora bat Londresen, Ameriketan, Estatu Batuetan, eta beti egon da bera, nire atxinero, nire alboan kamarigaz nik hasi entere barik. Ez dut ikusten inorro berik, horre sortze prozesuek agian ni ez nazela hobien espliketako, azkenen sortzen zabizenien, nik ez dakit askotan zeba eroseran ejekutetasun hau, eroseran ejekutetasun bestie, sortze prozesu baten begirada bada, baina begirada oso pertsonala, zekazianot nire bidai askotan izen da nire alboan egondan pertsonie. Horren hori oso ikuspuntu espezial bat deko. Beste alde oso deigarri bat izen zen eta hau nire barruen martxan ipintzeko hau kuriosidadea bai, Aitor, da interesantie eta esango deben da, eta ikusko dugu dela persona pekuliar bat. Persona dana gara pekuliarrak, baina Aitor bai da pekuliarra eta hori ikusten da hemen. Baina bai oso interesantie da bera biagietan nora juten dan. Zelako lekutara juten dan, ze jente ezagutzen dauen, ze harremandeko norregaz gentigaz, urte asko, beti mantentzen duz harremanak urte askotan zier, jente oso variopintoa, Ciudad de Mexikoko tipo bat, Alemaniako manager bat, bai badau, bai agertzen da Aitorren ekosistema hori edo jente inguratzen dauen hori, bai, jente asko agertzen da, eta esan dugu, prozesu honetan gu grabetan gauzen gauzek, egote ginen gauzek, eta sentitzen hori Aitorrentzako aldaketa garaiba dela, eta derrepente Evelyn Glenirekin elkarlan bat eitzeko aukeri agertu zen. Eta horrek emontzo Moskudan hori, da beste impulso bat. Evelyn Gleni dela 3 Grammy deko zen perkusionista bat, izango da munduko perkusionista ezagun eta aparte deke bera 12 urtegaz gor gelditu zen eta oso persona berezize da eta beran artearen eta sorkuntzaren inguruko ikuspegize da pasada bat. Horrenbesteko pisuko personajiak agertzen dira. Whether it's through manipulation or whether it's through leaving them as they are, it can really change people's thoughts, people's way of listening. Interesante da bai hori punto diferentie dekona, beti dagoenen artista bateri buruzko dokumentazio bat edo dokumental bat, beti da karreren azkenengo momentuen eta bat, eta hau da sortze prozesu askon, nire sortze prozesu askon munduen zier, begirada bat, zuzendari baten begirada bat, eta aparte zuzendari izan nire lagun oso mini da, eta nire nahi batelez, eta beti gondala nire alboan horretan prozesuetan orduen. Aktibo dauen pertsona baten sortze prozesuen barruen egotie, nik uste oso parte diferentziala dara eta oso parte interesantie. Los artistas, la gente está entendiendo. Ni Aitorregaz egona zenetan, gehienetan, ni bakarrik eta basatzen den moduen autore dokumentala bat, de libro. Bai leku puntual baten, igual lortzen dugun, nonogaz, konekteo eta ez dakiz hau grabetako elkarlanen bat eta holako zer. Da gero ja ekipu handitzu da, filmak Gernikako produktorieri asko interesuako nideie, eta Oier Plaza daue argazki zuzendari moduen. Bai gehitzu da, Xabi Larrazabal, da gidoiegaz dauena laguntzen niri eta asko eitzen beako guionista eta zuzendari laguntzaile moduen bai. Nik pentsatzen hau dela FIPAn aukeratzi izen da, aukeratu gaitxue Kickstarterrek patrozinuneko esperimento baten parte hartzeko. Eta guk hori aprobetxeko dugu, ondino gehiago zabaltzeko. Guk hau dokumentala hau itzen gabiz, ikuspegize da, gure publiko objektiboa da mundu osoa, mundu osoko jentia. Eta nik uste honek aukeri moten dozkule, gehiago zabaltzeko, eitzeko guk gure mensaje edatzen ikesteko,
eta jente gehiago batzeko, ona proiektu honetara. Nik uste leku naturala dela festivaletara aurkeztea, eta gero proiektzio bakoitzak izatea esperientzia audiovisual bat.